Kaixo guztioi, bideo honetan hidroxidoen adibidez berdinak ikusiko ditugu. Lehenik eta behin ikusiko dugu formula ematen digutenean zelan lortu aldugun bai modu sistematikoan, stok moduan eta modu tradizionalean haien izenak. Eta bestetik, ematen digute izena, izan daiteke batzuetan egotea sistematikoan, stok edo tradizionalean gu jakin behar dugu. Eta horietatik formula lortu beharko genuke. Lehenik eta behin daukagu aluminio aluminio trioxidoa ditzen da. Modu sistematikoan ikusteko. Honetarako bakarrik begiratu behar ditugu hemen agertzen diren azpiindizeak, gogoratu. Gero jakin behar dugu zeintzu diren jarri behar diren atxizkiak, mono, di, tri eta horrelakoak. Beraz, aluminioak daukan hemen bat, inoiz ez jarri behar, beraz, jazten dugu aluminio. Eta horrein bai, hiruri kontuan hartuta jartzen dugu tri hidroxido. Ondoren, daukagu stok izendapena. Stok izendapenean jakin behar dugun lehenengo gauza da metal honek zenbat balentzia dituen. Aluminioak balentzia bakarra duenez, oso erraza da, bakarrik idatzi behar dugu bere izena, aluminio eta gero hidroxido. Gogoratu, hemen agertzen den parentesia ez dugula jarri behar balentzi bakarra daukalako, balentzi bat baino gehiago baldin badauzka horrelakoetan bai jarri behar da. Eta azkenik tradizionala. Horretarako gogoratu behar dugu aluminioaren balentzia bakarra dela 3, eta beraz ez dugula gehiago pentsatu behar, zuzenean jartzen dugu hidroxido, hemen bai izenak aldrebez jartzen dira, hidroxido, nik eta bain taldea, eta horrein nola balentzia bakarra daukan, aluminiko. Gogoratu, hau atxizkia, kontuan izan behar da, zenbat balentzia dituen, kasu honetan aluminioak bakarra dauka. Horrengoan daukagu hidroxido bat, zilarrarekin sortua dagoena. Beraz, modu sistematikoan esan bezala jarriko genuke zilar, lehenengoan ez da aurrizkia jartzen, eta orain mono, hau hautazkoa da mono hidroxido. Zergatik jartzen dugu mono, hemen ez dago parentesirik, hemen bat dagoelako, eta horrelakoetan parentesirik ez delako jarri behar, baina gu badakigu hor bat dagoela, horregatik jartzen dugu mono. Orain, stok moduan, zenbat balentzia ditu zilarrak, zilarraren balentzia bakarra bat da. Beraz, ez dugu parentesirik jarri behar, jartzen dugu zilar, hidroxido. Posiblea da horrelako taldeetan, hidroxidoetan, modu batean edo bestean izendatzerakoan oso izen berdintzuak agertzea. Eta azkenik tradizionala, esan bezala, zilarrak bakarri dauka bat balentzia eta horrelakoetan atxizkia iko izaten da, hemen izenak aldrebez jarri behar dira. Hidroxido, hemen hidroxido aurretik jartzen da, hidroxido eta kontuz hemen ez da zilarriko jarri behar izen berezi dauka da argentiko. Hidroxido argentikoa. Hirugarren honetan hidroxidoa merkurioarekin sortua dago, lehenik eta goratuko dugu merkurioaren balentzia posibleak direla bat eta bi, hau da, aurreko bietan bezala, aurreko bietan ez bezala, honek badauka balentzi bat baino gehiago, bale? Eta horrek gauzak aldatuko ditu. Sistematikoan, ez, sistematikoetan balentziak berdin dutelako. Beraz, izango zen, merkurio, lehenengoan ez da aurrizkia jartzen, eta orain, mono, berriz ere, aurrekoan saldugun bezala, hautazkoa da, mono, hidroxido. Bale, bigarren moduan, stok moduan, orain bai dela merkurio, eta adierazi behar dugu zein da merkurioak erabiltzen ari duen balentzia. Lehen esan bezala, hemen ez baldin badagartzen horrek esan nahi du, hau benetan horrela dagoela. Bi zenbaki hauek ongora eramaten baldin badugu, hemen goian geratzen den zenbakia bat izango da, beraz merkurioak erabiltzen duen balentzia bat izango da. Eta hori parentesi barruan eta modu zenbaki erramatorrekin jarri behar da. Merkurio bat, hidroxido. Eta azkenik, tradizionalean, nola bat eta bi balentzia posible dituen, baina kasuetan txikiena erabiltzen duen oso atxizkia jarriko dugu. Beraz izango da hidroxido merkurioso. Honetan ja, izena ematen digute eta gu formula lortu behar dugu. Horretarako lehenik eta behin identifikatu behar ditugu zeintzu diren elementuak. Alde batetik daukagu zesioa, horretu zesio horrela idazten dela, CS eta beste alde batetik hidroxidoa. Horrela idatziko dugula, bale? Zesioak daukan balentzia posible bakarra da bat, eta hidroxidoak daukan balentzia posible bakarra baita ere bat da. Beraz, egingo duguna da, goian jarriko diogu hemen bat eta hemen bat,
eta orain ingo duguna da zenbaki horiek bera eraman, eta orduan geratzen da horrelako zer. CS bat OH. Baina gogoratu bat horiek ez ditugula inoiz idatzi behar, beraz, azkeneko maitza izango zen CSOH. Eta hau izango zen CS hidroxido. Ikusten duzuen kasu honetan ez dugu jakin behar hau modu sistematikoan, estok edo tradizionalan dagoen, tradizionala ziurrez, izenak horrela daudelako jarrita, bestela tradizionalean hidroxido hitza beti aurretik agertzen da. Eta konposatu hau bai sistematikoan eta bai estok moduan izen berdin izan dezakete. Hemen beste bat zinetan izena ematen diguten, ja parentesia eta zenbaki erromatarrak agertzen direnean badakigu estok moduan esaten digutela, beraz, identifikatzen ditugu elementuak nikela eta hidroxido taldea. Hidroxido taldeak beti izango du bat, eta ja nikelak esatzi batzen digute, honengatik jatzi batzen digute 3 balentzia erabiliko duela. Beraz, zenbakiak bera eta geratzen zaiguna izango da Ni bat OH3. Gogoratu bat ez lehidazten, bedaz, emaitza izango zen NiOH. Hidroxidoaren espian zenbakia agertzen denean beti parentesia jarri behar dugu, bale? Ze parentesirik ez baldin bago jartzen, imaginatu jartzen dugula hau, OH3, horrek esango luke, 3 honek, hori da, 3 honek eragina daukara bakarrik hidrogenoaren gainean, baina 3 honek eragina izan behar du bai hidrogenoan eta bai oxigenoan, horregatik jarri behar dugu parentesia. Hau txartu egongo zen, eta hau izango da gure emaitza. Eta azken aia hidroxido kromikoa. Hidroxido hitza aurretik agertzen denez, ja badakigu modu tradizionalen izendatu eta dagoela, eta horretaz aparte iko honek ja dirazten dugu, ja baitare modu tradizionalan jarrita dagoela, bale? Orduan, lehenik eta bine identifikatu elementuak, alde batetik kromoa eta bestetik hidroxidoa. Kromoak izan aldituen balentzia posiles berdinak, bai, alde batetik dira. 2 eta bestetik 3, bale? Hau da metal bezala aritzen denean. Ez metal bezala aritzen denean, beste balentzia batzuk izan alditu, batzuetan parentesi artean agertzen dira oxidazio zenbakien tauletan, baina momentuz honetan ez digu inolako ardurarik. Eta esan bezala, aurrekoetan, esan bezala, hidroxidoak izan dezaken balentzia bakarra bat izango da. Beraz, zenbakiak zelan jakingo dugu hauen bien artean zein den interesatzen zaiguna. Bale. Ikusten duzuenez, hemen daukagu iko. Bai? 2 balentzia ditugunean, txikienari jartzen diogu oso, eta handienari jartzen diogu iko. Beraz, kasunetan oso izango da 2, eta 3 izango zen iko. Gure kasuan iko esaten digutenez, ja zuzenean badakigu, erabili behar duguna dela 3. Eta honekin ja, neko izango litzateke ze jartzen dugu. CR bere gainean 3, OH bere gainean bat, gurutzatzen ditugu, hau ona eta hau ona, eta lortzen dugun emaitza da CROH3.